dizu da gure begiek zerutan. Begiratu maitea amildegi ertzan, biziak hilak ametsan. Izbilatu gauea bizarrura, zure begitan piztuta. Nahi tabernak itxizituenien erten sartu zidaten, eta, 180 kobratzet, hondik ez dut kobra, ez dakit kobrako eten, baina berez 180 kobratzet, eta gero deklarazioen kenduko zioke, genikoeke 120, osea, total, geldiko ginela 160. Aber, ondo patzen, aurreko erten, baina kasualidadia, ni nola sekula paruan egon gabe neon, umeatik pauitu. Eta orduan, pausien, por defecto, intzut, erten zeo jendera nahi, umeipe pau. Claro, hori reklama, inberdezu, ez bezu reklamatzen. Eta, reklama honun, da hondik ez die pau, baina, ze umiakin, umei gabe pazien. Baina hori da, soldatan, 180, eta gero deklarazioan 120 kenute. Eta, hortxe, egon inber. Besteik ez da. Ez dakit. Gu ostalaritzakoa geha lehenak izten, eta ez dakit. Nik usteet ostalaritzat derri horrekin berdala, iruditzeza, porque sozializatu inbergea. Eta ni desiatzena. Otsailean amaieran iriki gendun, hotela, eta berez itxiko gendun, orain, abenduak 9 zubila igaro onderen. Baina estado de alarma egoera sartu zanean, hotela, martxoak 15 itxi gendun. Guk intzersoko atxona monekin iten dugun lan, 185. Eta hotela urte guztia itxita eta adineko jendiak ilanean, hurrengo urteako ere ikusten dugu oso zaila. Gure egoera ez da xamurra, ze beti gabiltza nahi dugu beste konbenio hobe bat, nun gauden hobeto, eta izango litzake konbenio hosteleria, baina gure enpresak ez du nahi. Oztopo ugari jarri dizkigu, inberri zen dugu konbenio elkarrekin hitz egin da, eta hurrengo urtean amaitzezaku, eta egoera ez dakau oso xamurra. Orain hemen gaudela, bide gurutzean, utz ditzagu beldurra katzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kantak erdituta. Azkenean, diru laguntzak jaso ditugunak eta Eusko Jaurlaritzatik batzuk iritsi dira, beste batzuk hendik falta dira iristeko, bigarrengo itxiera hontan eskau ditu, tramitatzen daude, eta gehien bat hori Eusko Jaurlaritza mailan ez, udaletxaldetik eskerrak ematia segila esan oso ondo portau dira, bai diru laguntzakin, terraza asuntuan laga ditu mai gehiago eta aurki gehiago jartzen, eta gero ura eta basuran da zehauderanak impuestuak eta kenditu dituzte, orduan eskerrak ematea udalei. Gero aparte, nahi nuke esatia, diru laguntza hauek epe motzako dira, orduan gut nahi dena da lan nahitia eta inberdula danon elkarbizitzakin eta birusan elkarbizitzakin, danekin berdeu, ondo moldau,
tabernak eta ostalaritza irikita goteko, ez? Danon errespetuz, bai langileak, bai bezero gaztiak, helduak eta danak inberteu, alkarren errespetuz, eta aurra atako dut, ondi luzeako jungoa, baina erdiko bide batetik jarraitu eskeo, ni uste dana aurra atako gala eta buelta eman gaiola asuntuei. Gure ordua heldu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, behar egin genuenean. Manko haiei esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Esperantza puntuan nahi dut emati jendiei, zetorreko geha pixke normalidadea, hasiko geha disfrutatzen, sozializau ingo deu eta danok aurra bitute, on pixke zaitu eta ertengo deula, eta ertengo deu, hoxen, nik nahi dut esperantza puntu hori zabaltzie pixket. Gu horre ongo geha, gero festakin behar ditu nien, festan disfrutatzeko, gu desiatzen gaude jendia etorri eta lehenoko normalidadea etortzeko, eta etorrikoa, eta dano zaitzen baldin magea oin, ertengo dugu, amendik eta esperantza puntu hori nahi dut. Zer dana tristurie eta danak gaude buru bajaute eta pixket etxetik ezin ertendeko bildur horrekin eta pixket erten emerdeu, aizi hartu, sozializau, adin guztitako jendia, bat dauzko gure bildurrek, txiki-txikixek, etorrizako be, ez ezaunintzako ben gauz bat, ez da asko ulertuko, pixke zarrau edinak ezin debe sozializau, lan arazuk asko langabe gelditzen nahi geha, beste batzuk paruko horatzeko bukatzen, arazok pilo bat daude, zarrake bildurtute daude etxin, ertetzeko bildurrez, hoxe dana gainditu merditu, eta esperantza puntuan nahi dut zabaltzia, jendik ikusteko hartengo dela, eta aurrein behar deula.